Erroki jauna, erroki dakigula jainko guztiz altsua eta gure bekatuak barkaturik eraman dintzala betiko bizitzana. Egin dezagun otoinuz, hoi jainko, apostoluen arkaitz sendoaren gainean eraiki zenuen eliza eta ez duzu behin ere utziko. Erioaren indarrak nagusiak izkion. Leon aita santuaren otoitzari esker. Zaindu ezazu beti, zure egian tinko eta bakea bihauko. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak titulu. Anaia maite, erakus ezazu, erakusten zuzenari daukio. Gizonezko zaharrak neuritsuak izan daitezela. Agurgarriak, zentzudunak eta fedean, maitasunean eta iraupenean zentzoak. Emakume zaharrak ere, ohitura gardenoak izan daitezela. Ez berriketariak, ez ardoari emanak, baizik ongiaren erakusleak. Horrela, erakutsiko diete neska gazteei bere semana eta laurak maitatzen. Zentzudunak, garbiak, etxezaleak, bihotz-orekoak eta bere semanak jarraikiak izaten, jainkoaren hitza gaitzetsia izan eztanik. Mutil gazteak ere, ekarri zentzudun izatea. Egizu zure burua egintza honen eredu gauza guztietan. Erakuspenaren gartitasunez, bizitzaren errugabez, hitz zuzen eta txukunez, zure etxai agertzen direnak lotxatan erdirik zen. Gutaz, gaizki mintzatzeko biderik izutela. Izan ere, agertu zaitun dagoikoaren grazia. Gizon guztio salbatzerako. Jainkorik gabeko bizitzari eta munduko greiko xarrik uko egiten eta neuriz, zuzentasunez,
esker honez, humiltasunez, jakinda, gauza ongi egiten ditugunean, berak eskerrera, eta orduan ere eskerrak eman behar dizkiogula. Ez besteak baino gehiago edo hobeak sentituz, baizik eta jarriko egiteko esker honez. Eta ongi egiten ez ditugunean, baita ere humiltasunez, berari barkazioa eskatu behar diogu. Eta jangoikoak ematen dugu, konfesio bidez, barkazioa ematen dugu, maitasun guztiz gure jangoikoak. Eta gaurkoan, Elizak ospatzen du saio handia, aita santua. Izan duzan, itzal handiko aita santu horietako bat. Aita santutan eta bezketutan eta gauza guztietan bezala, danak ez dira berdinak. Eta batzuk, beste batzuk baino itzal handiagoa izan dute historian. Eragin handiagoa izan dutelako, erreforma gehiago, gauzak modu berezi batean antolatu, edo zerbaitetan halako argitasun berezi bat izan dutelako. Eta uste dira, aita santu gutxi batzuk bakarra jartzen zaie magna handia izan dute bezala. Eta horietako bat dugu San Jerónimo. San Jerónimo magna, San Jerónimo handia. Eta bere garaian izugarrizko esan genezake halako eragina izan duzuela itzal handiko pertsona. Beraz, hasi zen, Vatikanoko muroak arresi muro leonino erasitzerako zer egiten, eta baita ere garai hartan, bai gizartean eta bai Elizan eragin handia zuen, eta behintzat gauza gehienetan mesedea dira. Eliza reformatuz, gauzak ongi jarriz, bere lana txuk eginez, buru belarri lanean adotuz, eta ezagutu izan, formatu izan, halako pasarte berezi batengatik. Garai hartan, abiatzen ziren batez ere tribu germanikoak, edo ekialdeko tribuak, eta behintzat gaur egun bezala, defentsa askoz ere ispasagoak egoten ziren, eta egiten zituzten izugarrizko sarraskiak, eta lagundu eta denetako barrandoak egin, herrian eta hirian eta desegin, eta txikitu eta denola, eta horietako tribu izan ziren unoak, bere burua argila zuten, eta bildurra ziren abiatzen ziren egiten, dena, txikitu dena egiten zuten, eta batetik beste egiten ziren, esaten zen, bere zaldia izaten zuen beharra, ez zela berriz ere izaten. Eta aiatu zen Erroma inguruan, eta denak ikarrak eta zeudela Leon aita santuan agertu zen, bera txurikin edo pakiak eskeniz, atilakin elkarrez ikatzera, eta gortu zuen Erroma errespetatzea. Zergatik baitere doi diplomatikoa zituela, baina ez da bakarrik santua izan duzan, bere bizi osoa jangoikoari entregatu, lagundukoaren alde, Elizaren alde, gizartearen alde, buru belarri eta maitasun guztiekin aritu zelako. Eskatzen dugu guk ere bere laguntza, bere bitartekaritza zerudik, guk ere bihotzetik maita dezagun Eliza eta maita dezagun baita ere gure gizartea. Eta egin zaurren gure eskarkera. Eskatezagun gaurko egin honetan, batez ere Euskaristian bizitian toki guztien alde. Arki bezatela laguntza, beste leku aberatxagatik, edo behintzat inguruko egiturak ere justuagoak izan daitezen. Eskatezagun jaurari, eskatuko dugu baita ere gaurko egin honetan bere fedeaketatik pertsonituta bizi diren guztien alde jangoikoak indarra eman dezaien bere
Eskaintza hau egiterakoan, eskatzen dizugu jauna, argi egiozu zure elizari, zure hartaldea mundu guztian ugari dadin, eta hartzaileak zure gogoko izan daitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen online eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko albuztidu beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Leon, aita santuaren jaiegunean, poza ematen diozu zure elizari, indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren hitzaz, baita laguntza ere haren laguntzaz. Horregatik aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Eskerrak emanez zakitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputzara da zuentzat eman dutena. Afalondoa berdin kamizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire ogolaren kamizara da. Itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak bakatzeko isuriko dena, egiztune hau nire egitarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz bizia erogia eta sabametaren kamiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzo nolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzakarekin eta izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta guztiak, harritzazu zure aurbegiaren argitan. Errukizak izkitu arren, guk guztiok betiko bizitzen itxinezagun. Jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose Betesenagarekin, Apostolu Santu egin eta gizarri guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan zuri aita jakoikoak guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizarri eta gizarri guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure herra, zeruetan zerran, santua izan
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei bakea uste dizuet bere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala eman jozu Elizaren bakea, eman batasuna errege bizirik zera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Baina zure bakea ekarri. Jangoikoaren bizitza, zuk beltzen zuen katua erruki jauna. Jangoikoaren bizitza, zuk beltzen zuen katua. Jangoikoaren bizitza, zuk beltzen zuen katua. Una ere jangoikoaren bizitza, munduko bekatuak entzen duena, zorion txuak jauna